historikoa izateaz gain, Gipuzkoan dagoen palazio urbano bakarra da. Hortaz gain, bere historia, bere patioa, amalaugarrengo gizaldikoa da, amalaugarrengo gizaldikoa da, nik usteet, ahoa zabalik usten duen eraikin hoietako bat dela. Ondarearen rekuperazioaren aldetik bere biziko garrantzia zuen, baina gero gainera alkateak planteatzen duenean turismo, beste erabilera batzuen artean turismoko ofizina ere bertan antolatzea irutu zitzaigun benetan interesgarria zela, eta ez bakarrik kasuriko berenean Loiolatik ona agian informazio eske, informazio bila erakarriko ditugulako turistak, baizik eta berez, ofizina hori alako ondare interesgarrian egotea ekarri ditzake, erakarri ditzake bisitariak ondare hori ikuste aldera. El peor enemigo del patrimonio es la falta de uso.